Asteasuko hondartza bitarte baserrian gaude. Baserri honetan, esnetarako behi aziendekin lan egin dute beti. Duela urte gutxi, ganadu osoa zeukaten instalazio hauetan, baina Jose Manuelen bi semeek baserriarekin jarraitzea erabaki zutenean, abelburu gehiago ekarri zituzten, eta hemendik kilometro gutxira beste ukulu bat egin zuten. Gaur egun, 800 abelburu dituzte, eta baserrian adin guztietako txahalak ikus daitezke. Hau hondartza bitarte baserria da. Ni 12 bedegin hasi nintzen. Pixkana, aurreneko obra inuna izan zen, 30 bedentzeko, gero bigarrengoa 300 gintzeko, hirugarrengoa 100 bedentzeko, orain laugarrengoa goien indau. Orain dazkau 700 eta 800 tarte hortan. Dozena bat behirekin hasi eta gogor lan eginez, Jose Manuelek eta bere bi semeek 800 abelburu izatea lortu dute. Aliatu zen garai bat, benik jaiotzatik beti izan naiz. Basarrin jaiota, basarrin bizigena, da semiake gustatu itxeizatien. Da garaira aliatu ziren garaian, zerbait egin behar zeon, egun betegin danontzako ezin zen. Da orduan, behak gustatu itxeizatien, da nahi zuen ampliatzia o azitzia, eta hemen nola ez ziren uzten, asko kostata, baina dano desizioa izan zen, ikuilun bat itia eta oain guztua gaude. Baserria utzi eta etxalde berrira jo dugu. Instalazioak modernoak eta funtzionalak dira. Orain goizeko azken taldeetako bat jezten ari dira. Behiak jezteko 3 ordu behar dira, eta oso goiz hasten badira ere, ez da eguneko lehen zeregina. Jezteko gela handia da, eta behi bakoitzaren datuak ordenagailu batera bidaltzen dira, hazienda osoaren kontrola informatizaturik baitago. Esnea batzen bukatu ostean, Jose Manuelek gela osoa garbitzen du. Mota honetako etxaldeetan higieneak garrantzi ezin handiagoa du. Hondartza bitarten oso ondo dakite hori, eta ona emaitza. Hemendik igarotako 350 abelburuen arrastorik ez. Beti izan zat gustatzia, garbitzia gustatzen, behin zikintzen uzten balin geho zaila izatea, eta eguneroko ruta egin behar txukune usteko. Holaxe. Jose Manuelek berak kontatu digu bere lan jardunaldia nola hasten den. Goizian lauterritan hastegea, aurrena txekorra ematen jau behian dazkau, basarri. Honea hitotzegea, bostet ardei zetea galdea, betea jazten, zaitan hastegea, 3 ordu behar zatetu, behatzei galde arte, jazten bukatzen. Behiak jetzi ala, behi bakoitzetik zer nolako datuak lortzen diren ere kontatu digu. Hoik identifikatzeu entradan bedia, behen kodiguekin, behen numeruekin, da geho sartzen esnia markatzeu, da denbora ere bai, da geho antibiotiko baldin ba, susai baldin ba, da bukatzean ordenadorea jauta zuzenien, da geho semigak ikustegu. Imanol, ordenagailuan jasotako datuak gaurkotzeaz eta lantzeaz arduratzen da. Behi asko dira, eta informazioa erraz eskuratuko dien tresna bat izatea ezinbestekoa da. Gutxi gora bera, datu guztik dazkau ez, behian ingurune eukizti azkaun datu guztik, bai aktibidade aldetik, bai inseminazioak, eta bai aktibidadean hau programa instalatu berria dugu eta laguntza handia mateu, behian susaldik eta harrapatzeko garaian, eta baita ere
datuk eguneratu inbiar estrategia, baina, bueno, gero, bentaja dauka, ba, bueno, azkartasun bat emate iztula, ba, manejo aldetikan, eta bai, ba, datu guztik, ba, bueno, egunero ikusi, eta, bueno, ba, azkartasun eta errestasun bat emate iztula. Momentu honetan, ba, 350 bat GBI egizten, eta media, ba, 33 litro behiko eguneko gutxi gara bera mateatze dugu. Etxalde baten errentagarritasuna alderdi askoren baitan dago, eta horietako bat genetika da noski. Abeltzain bakoitzak bere beharretara hobekien egokitzen dena berean nahi du. Hondartza bitarten, luzaro biziko diren eta esne asko emango dieten behiak hautatu dituzte. Genetika garrantzia handia dauka, baina nik gehien bat, ingo nuke, gehien bat nik uste, garrantzia handia daukala bendikan, manejuako behian, manejuak esan nuke ez. Alimentazioa eta nik uste nahiko garatuta eta logratuta dola, baina nik uste maneju hon batekin, ia behi guztik esnea gutxio gehiago esnea asko mategu ez. Eta nik gehien garrantzi gehiago mategu da gaur egun maneju bai ez. Badude behi batzuk, maneju berdinak esne gehiago gutxio mategu, baina gaur egun gehien bat nahi deuna da, behiak aldan gehien irautia ez. Azkenean behi bat, biga bat asko kostatzea, gestea ekartzea ez, orduan, guri nahi deuna da, behi horrek aldan gehiena irautia ez. Elikadurak ere nabarmen baldintzatzen ditu behi bakoitzaren emaitzak. Diruetekinak estu xamarrak direnez, beharrezkoa da abere bakoitzetik ahalik eta esnerik gehien lortzea. Alimentazioak, esan deun bezala, garrantzia handia dauka ez, gaur egungo esne gehien produzioan, eta guk momentu honetan gure behien alimentazioa izango litzake, harto gozua izango litzake 22 kilo, 10 kilo harto forrajerua, 12 kilo pentsu, gero kilo terdi alpapa, gero sartze ulasto pikatua kilo terdi inguru, eta gero hain ibiltzen hasi gara, kaikuko subproduktu bat, sojan subproduktua dana, eta hortik sartze dugu 6 bat kilo inguru gutxi gara bera. Esnetarako haziendetan eta bereziki abere asko dituzten etxaldeen kasuan, mindaren arazoari irtenbidea eman behartzaio. Handel handi bat daukate, eta beteta dagoenean, euren kamioiarekin usten dute. Minda auzokoen belardietan zabaltzen da, lursailak ongarritzeko. Pixka bat guk, azkenengo urtetan, erabaki genuen gure kamioi propio bat erostea ez, eta gero, lan asko daunean, zehatze deula, diputazioak dauzkan kamioiai igual deizei eta, baina bestela gure kamioiakin, anaia ibiltzea pixka bat dedikatzea horta, eta, esan bezala, guk gure terrenota baino gehiago, igual, bizilagun nahi, inguruko terrenota pixa gehiena horrea zabaltze dugu, ez? Eta, bai lana eta dedikazio asko eskatzeula, baina, momentuz, nahiko ondo moldatzea gela esan genetzari. Premiak ugaritu ahala, hondartza bitarte pixkanaka handituz joan da. Baina hazkunde hori, batez ere Jose Manuelek eta bere bi semeek egindako ahaleginaren emaitza da.